Osasunako zuzendaritza batzorde hori egiten ari zen sadarren bilduta utzi dugu titularretan alaxe jarraitzen du eta orain segundu gutxi jakin dugu Miguel Artxankok azkenean erabaki duela dimisioa ematea. Ez berak bakarrik. Egungo zuzendaritza osotzen duten 5 kidek aho batez erabaki dute dimisioa ematea. Ekainean egingo dute. Osasunaren bideragarritasun plana aurkeztu eta berehala dimisioa emango dute. Orain oso gutxi ezagutu dugun albistea da. Sadarretik iritsi zaiguna. Egun nahasiak atxeden bakoak izan dira sadarren. Taldeak mailaz bera egin zuenetik arrapaladan heldu dira arazoak. Ogasunarekin zorrek, Ganuza zuzendaritzakidearen dimisioak, babesleen abisuak eta gainontzeko gora berek hankaz gora jarri dute Iruñako taldearen oraina eta geroa. Miguel Artxanko kause esan zuen duela 3 egun. Yo no dimito. Nik ez dut dimitituko, ez dut ontzia utziko eta ez diot karguari tinko helduko. Baina bi buelta eman zizkion hausnarketari. Konponbidea nik alde egitea dela, nahiko nuke ala izatea, baina ala deritzonak pentsa dezala ondoren zer etorreko den, eta hau ez bezain inork mehatxutzat hartu. Lo que a continuación viene, que no se entienda esto como una amenaza. Handik gutxira, Manuel Ganuzak agerian utzi zituen barruan zeuden tirabirak, Artxankoren kudeaketa gogor kritikatuz. Kudeaketan irregulartasunak izan dira, baina ez dituzan osasunari kalte zitarren. Hala, Miguel Artxankori bide bakarra geratu zaio eta ekainaren lehen 15 bere kargua utziko du.